Egunon, Fernando Fantoba naiz, Bezaldi Enplegu eta Inklusio Politiken Ebaluazio Organoaren titularra naiz, eta nire lankiderekin nago hemen. Haiek dira Maite Sanz, Marijo Triguero eta Belen Puente. Uste dut, topaketa honen parte hartzen ari garen izenean hitz egiten dut, nire lehenengo hitzak Gazarentzat baldin badira. Hain zuzen ere, Palestinarren aurka egiten ari den sarraski genozida amaitzeko eskatzen duen aldarri unibertsalarekin bat egiten badugu. Gaza baita gaur egun, 2025 urriaren 9 gizakiaren kausa jokoan jartzen den lehen tokia. Mila esker etortzeagatik, hemen zaudeten 50 lagun gutxi gora bera, eta konektatuta zaudeten beste 80 edo gutxi gora bera. Topaketa grabatzen ari da, eta euskeraz egingo da, baita ere badakizue itzulpen da daukazue gaztederera, eta baita ere zeinu lenguaiaren interpretazioa. Edozein momentutan parte hartu galduzue, hemen zaudetenok eskua altzatzen eta mikrofona eskatzen, eta etxean edo bulegoan zaudetenok mezuak bidaltzen. Bai galderak egiteko eta bai iruzkinak egiteko. Eta orain Jose Ramon Bengoetxea aurkeztuko dizuet, nire alboan dagoena. Zuzenbidearen filosofian katedraduna da, Euskal Herriko Unibertsitateko irakaslea, nazioarteko zuzenbidearen soziologiare da bere espezialitatea, Europar Batasuneko justizia auzitegiko letratua, Eurobaskeko idazkari nagusia eta Eusko Jaurlaritzako lan eta gizarte segurantzako sailburu ordea izan da. Helsinki Unibertsitateak honoris causa doktorea izendatua izan da, eta momentu honetan Euskal Herriko Unibertsitateko erretorea da. Dakizuenez, gaurko topaketan nolabait Euskal Herriko Unibertsitatea eta Euskadiren eta Bezaldiren artekoz dagoen harreman estrategikoa adirizi nahi dugu. Sendotu nahi dugu eta elkarbanatu nahi dugu. Horregatik, goizaren lehenengo zatian, Euskal Herriko Unibertsitatearen lehenengo agintariari galdera batzuk egingo diotzkiot, eta zuek ere galdera batzuk egiteko aukera izango duzue. Itxi gora bera 3 ordu laurden edo pasatuko dugu Jose Ramonekin. Ondo badiri ditzuzu. Oso ondo, bai. Gure eguna llegatu da, Jose Ramon. Bai. Zenbat? Zai egon gara. Bai. Gure lehenengo sekreto bat esango dizuet. Gure lehenengo batzarrean erretoreak esan zuen, egongo naiz egun horretan simbolikoki ez den jarrera batetan edo zer protokoloa baino gehiago. Orduan guk protokoloa kendu dugu eta mamira goaz. Eta nire dengo galdera, Jose Ramon, da, bueno, zein da zure edo zuen proiektu estrategikoa Euskal Herriko Unibertsitatearentzako? Ikusteko nolabait zein markutan jartzen zarete. Zurek 5 minutetan kontatu behar baduzu zergatik sartu zarete movida horretan, zein da zure eta zuen proiektua Euskal Herriko Unibertsitate Publikoarentzako zer izango zenuke? Bueno, lehenbiziko egunon denoi eta benetan placer bat da hemen egotea. Gusto bat ere bai, ez bakarrik audientziagatik, baina gutxitan tokatzen zaigu horrelako markoan hitz egin eta halako gai garrantzitsuetan hitz egin alizatea. Eta oso harro gaudela Bezaldirekin EHUk hasi duen bidai hau, honetaz. Benetan uste dugu oso beharrezkoa dela eta emaitza garrantzitsuak atera daitezkela, lankidetza honetatik. Beraz, zentzu horretan oso eskartuta gaude. Zergatik sartu ginen eta ze estrategia izan dezakegun. Bueno, sartu ginen talde bezala somatzen genuelako aldaketa baten beharra unibertsitate barruan. Unibertsitate oso ona geneukala, hori bagenekien, baina oraindik hobea izan zitekeela, baina batez ere pertsonak, bere kide guztiak ondo ordezkatua, ondo zainduta, pertenentzia arrotasun sentimentuarekin salto hori emateko sumatzen genuen behar hori, pertsona guztien zaintza. Eta orduan, behar bada bi gako horiek markatzen dute gure estrategia. Alde batetik,
areta hobeak izan nahi izate hori, ez? Bikaintasunaren bila jartzea egiten dugun gauza guztietan, eta bigarrena pertsonak zaintzea, pertsona guztiak, ez? Daudenak ateratzea pertsonei daukaten onena, baina baita ere arrotasun sentimentu bat izatea pertsona horiek zer nolako enpresa kooperatibo batean ari diren parte hartzen, ez? Eta ze onurak ekarri diezazkiokeen gizarteari, enpresa horrek, ez? Zer nolako onurak eta ekarpenak. Azken finean, unibertsitateak jasotzen du gizartetik, gizarteak finantziatzen baitu, unibertsitatea bere zergen bitartez, gero zerga horiek banatzen dira erakunde ordezkarien aldetik, eta unibertsitateak erantzun, ez? Erantzun egin behar du, ekarria eman behar dio gizarteari, eta horretarako garrantzitsua da neurtzea eta ebaluatzea, zer ekartzen dion, nola ekartzen dion, ze inpaktua daukan gizartearen gainean. Hori izan da, gutxi gora bera, mugitu gintuena. Ez nuen inolaz ere pentsatuko urte bete lehenago, ez? Horrelako abentura batean sartuta egongo ginenik, ez neukan inolako ambizio berezirik paso hori emateko, eta sinestu idazue, ambizioa baldin badaukazue olako leku batean sartzeko, oker zabiltza. Ez da ambizioak idatzen duen zerbait, baina bai ordea. Zentzu batetan ambizioa, igual bai. Ambizioa hori helburu horiek lortzeko, baina bizitza pertsonalaren ikuspegitik ez, inolaz ere. Baina, arro gaude eta egin behar dugu, baina politikari askoren kasuan bezala, askotan ikrudi okerra egoten da, hau da, ardura eta zerbitzu publikoaren zerbitzua. Eta oso demanding, inglesez esaten duten bezala, asko eskatzen duela. Bale, begira, bezaldi eratu zenean, gure organo hau eratu zenean, eta lehenengo presupostua egin genuenean, guk uste genuen, batez ere kontratatuko genuen, igual entrepresa bat, kontratatuko genituen entrepresak, ebaluaketak egiteko. Baina, lehenengo urteko proiektua egin genuenean, irakurri genuen zelan legean ezten zuen fomento. Ez bakarrik, zuk gauzak egin behar duzu, edo kontratatu behar duzu, besteek egiten dutena nolabait suspertu edo indarra egin, eta nolabait beste harreman mota bat ere sortu, ez da? Harreman kontraktualak eta beste harremanak. Eta harreman hauek izango dirateke beste eratakoak, ez da? Orduan, guk pentsatu genuen, norekin egin dezakegu hau, nori interesatu alzaio, bezaldirekin, alako harreman fomentoarena edo eukitzea, sustapenarena eukitzea. Eta, beste erakunde bi zeuden, eta erakunde horiek ez zuten baietza eman. Eta gure sorpresarako, Euskal Herriko Unibertsitateak esaten digu baietz. Eta rektoreari eta rektoregoari interesatzen zaiola gurekin hitz egitea eta ikustea noraino dan estrategikoa organo bat enplegua eta gizarteari dedikatuta. Ez organo bat Eusko Jaurlaritzaren gauza guztientzako, baizik eta zehazki gauza bi horientzako. Orduan, zer jan zenuten egun horretan, zer edan zenuten, zergatik izan ziguten baietz egiteko hasteko bide bat. Beharra. Berehala ikusten genuen beharra. Eta bezaldi bezalako erakunde baten beharra. Azken finean, gero ebaluaketari buruz segurazki hitz egingo dugula, baina ebaluaketa da funtsean unibertsitateak egiten duena. Batzutan naturalki egiten du konturatu gabe eta gehiegi pentsatu gabe nola ebaluatzen duen eta zertan ebaluatzen duen. Baina, gero pentsatzen baduzu, enplegua, ez? Enpleguaren hornitzaile nagusi bat unibertsitatea da. Unibertsitateak prestatzen ditu gure gizarteak behar dituen profesionalak. Ez bakarrik, baina zati handi batean. Orduan, nik uste dut, evidentea dela neurtzea eta ebaluatzea nola egiten ari garen hori, nola betetzen ari garen helburu hori, eta gauza bera politika sozialen gainontzekoen inguruan, ez? Gizartean
eragin hori eta lorpena, batez ere gero eta gizarte berdintsuagoa, justuagoa, ekitatiboagoa lortzearen bide horretan politikak diseinatzen dira. Politika horiek unibertsitatetik aztertu egiten dira, hainbat jakintza arlo desberdinetatik. Eta hori neurtu egin behar da, zein puntutaraino, ondo egiten ari den, ala ez. Eta horrek elikatu egiten du baita ere unibertsitatearen ezagutza eta ikerketa. Orduan, da win-win erabatekoa guretzako eta berehala ikusi genuen horren zentzua eta horren beharra. Bai, egia esan guretzat, bezaldirentzat, harrigarria izan zen. Noraino, errektorego ekipo berri bat, justu sartuta, nola hilabeteak gueten izan dugu hilabetero edo bi hilabetero batzar luzeak, gauzak aurrera eramateko eta komentatzeko ez da. Baina, bueno, igual baita ere interesatzen zaio gure publikoari jakitea, hori baino lehenago, zure lehengo esperientziak politikari bezala, Eusko Jaurlaritzan, edo jurista bezala, edo irakasle bezala, noiz egin duzutupo politiken ebaluazioarekin, eta zein zan da zure begirada ebaluazioari buruz? Zer detatorkizun burura politiken ebaluazioa entzuten duzunean? Bueno, azteko nik uste dut denok ebaluatzen dugula eta denok ebaluatuak izan garela gure bizitzan. Eta eskola sistematik hasita ebaluatuak izaten gara, gure ibilbide akademikoan ebaluatuak izaten gara, guk gero ebaluatzen ditugu gure ikasleak, gu ebaluatuak izaten gara akreditatu nahi garenean, etengabeko prozeso batean ari gara, baina hori behar bada arlo oso individuala da. Bakoitzak bere arlotxoa dauka, ez? Baina politika publikoen ebaluaketak eramaten zaitu maila kolektibo batetara. Ez ni nire ebaluaketarekin, zu ere bai, beste ere bai, danok ebaluatzen gara, eta danon parametro batzuk topatzen baldin baditugu, zerbait dago horren atzean. Zerbait dago gure ebaluaketaren emaitza posible egiten duena, edo emaitza hobea ez izatea oztopatzen duena. Eta nire ustez, politika publikoen ebaluaketak suposatzen duela maila individual horretatik ikuspegi eta plano kolektibo eta sozialera pasatzea, ikusteko zeintzuk diren dauden koordenatuak, zeintzuk diren dauden baldintzak, mapa orokorrago hori hain zuzen ere ikusteko. Eta hori Jaurlaritzan berehala ikusten genuen. Behar bada Jaurlaritzan askotan falta izan zitzaiguna enplegu politiken inguruan zen arpegi individualak. Zen bakarrik zenbakiak mugitzen genituen estadistikak, enplegu datuak, justu orduan hobetzen hasi zen, sartu ginen 1988an, eta ni alde egin nuen 2001an, orduan hasi zen justo oso okerra zen egoera hobera egiten. Eta orduan hasi zen Europa mailan ere politika publikoen ebaluaketaren inguruko prozesu orokor bat, estatu desberdinen artean, Lisboako prozesua deitzen zitzaion, eta bai politika sozialak, hezkuntzako politikak koordinatzeko prozesua orduan, metodo abierto de koordinazion, esaten zitzaion orduan. Eta horre ebaluaketa, eta guke orduan sortu genuen, Jaurlaritza barruan guan geundenean, orduan deitzen zen egailan bilakatu zen lanbide. Eta egailan barruan, bazegoen hain zuzen ere, ebaluaketa zuzendaritza. Eta, beti izan du guretzako garrantzi handia ikusteko politika batzuk martxan jarri genituen, adibidez, lifelong learning politika, etengabeko ikaskuntzarena, horrek zer nolako emaitzak izan zitzazkeen, FP-rekin koordinatzen genuen, baita ere ikusteko ze emaitzak lortzen ziren enplegu ikuspegitik, eta beraz, bueno, hori izan zen nire lehenbiziko kontaktu profesionala ebaluaketarekin. Eta jurista bezala, nik adibidez, nire eritzia partikularra da, nik batzutan faltan botatzen dut ebaluazioaren diskurtsoan ezagutza juridikoa. Eta ez naiz pelota egiteko. Ez, arrazoi duzu. Zu baino, zurekin lan egin baino lehenago hori ja pentsatutan neukan. Zuk zer uste duzu? Arrazoi duzula. Horregatik nire esperientzia saritu izan naizenean ez dut aipatu zuzenbidea. Zuzenbidea eta ebaluaketa neurri handi batean talka egiten dute.
badago justiziaren irudi bat, ez? Fiat justizia esaten dana, ez? Justizia egin dadila eta ez kezkatu ondorioetaz. Nire ustez hori astakeri izugarria da, baina askotan sensazioa ere horrela izaten dugu ikusten ditugunean hainbat epai edo hainbat erabaki hartzen direla, inolaz ere pentsatu gabe zer nolako ondorio eta zer nolako inpaktu eta eragina izango duten. Eta hori da askotan justiziari kritikatzen zaiona. Ez da, batzuek uste dute hori dela beharrezko, eta ikusten baduzuen nola irudikatzen den justizia bera, begiak dauzka eta pauta. Ez? Eta dauka balantza bat, eta espata. Ez? Hori da simbologia. Eta pauta baldin badaukazu, baina uste dut ebaluazioari eta beste galdera hoiei, pixka bat itxi egiten zarela. Nire ustez hori okerra da. Hortik ez noa esatera bakarrik erabakien ondorioen arabera erabaki behar denik, ez dut hori esan nahi, baina bai hartu beharko liatekeela kontutan erabakien ondorioa. Baina horretarako gure juristak beste modu batean prestatu beharko dituzke. Eta ez letra hutsean eta dogma hutsean prestatu orain arte gertatu izan den bezala, eta epailegoa prestatzen, oraindik ere prestatzen den bezala. Mnemotekniko osaketak 5 urtetan prestatzen, eta memoriz jakitea legetan dagoena handik oso gutxira aldatuko direnak, ez? Egia esan, nik orain adierazi dut zelan, nire ustez politiken ebaluazioaren arloan munduan, ezagutza juridiko zati bat falta dela, eta igual beste gabezi batzuk egongo direla. Eta guretzat hori izan zen arrazoi bat unibertsitatera joateko, esaten, politikan ebaluazioa baldin bada, goi mailako ezagupena behar duen mekanismo bat edo teknologia bat, bai. Ez da ondo entzuten? Bale. Hori, orduan, esaten nuen gure arrazoi bat unibertsitatera joateko zen hori. Pentsatzea, hor daude ezagutza guztiak edo arlo guztiak, ez da? Eta, gero, zurekin egon ginenean, beti ikusi da, kanpotik nahiko argi ikusi da, zuek ekipo bezala agertu nahi zinetela, ez da? Eta konta eguzu, gero, zuk nolabait jokua banatzekotan, pentsatu zen duen norekin implikatuko zenuke gehiago bezaldirekin erramanak egokitzeko, nor edo zeintzuk eta zergatik aukertu zen dituen. Nik uste dut, nahi entzuten zaitez, bai. Uste duten ere kasuan, ez da behar, zurea da behar duena. Esaten dute baietz. Behar da, bale, beti dago agintzen duen norbait. Bakarrik asunto da jakitea nor den. Egia da, egia da. Hori da, guk ere jakin behar genuen nor zen gure taldean, bezaldirekin harreman zuzenena izan zezakeen hori, ez? Nire ustez soziologia arantza eramaten gaitu gaiak nahita nahi ez? Lehen komentatu dut, dimensio individualetik beste maila eta izari kolektibo horretara pasatzeko ezagutza hori eta sensibilitate hori soziologiatik datorrela. Soziologiaren eremuak. Lehen komentatu duguna zuzenbidearen nolabaiteko itxutasun hori, ni erakarri baldin banau arlo batek zuzenbidean izan da filosofia eta soziologia. Eta hain zuzenbidearen soziologian aztertu egiten dira gako hauek, ez? Eta gure kasuan argi zegoen soziologiatik zetorren taldeko ordezkaritza, Ainhoa bera, Igor bera, eta gainera sortua, naiz eta soziologoa ez izan, sortua geneukan ikerketaren inpakto sozialaren zuzendaritza Ugorena, eta nik uste dut horiek zirela automatikoki pertsonak implikatuko ziren, baina gure taldean funtzionatzen dugu talde bezala. Eta zientzia gogorren norbait inoiz ez dago gaizki, ez da kimiko bat taldean eukitzea. Inoiz ez dago gaizki, egia da. Batez ere sensiberatasun soziala daukanean.
Vale. Oraintxe, laizter emango dizuet aukera zuek galdetzeko, baina nik beste galdera bat egingo diot, Jose Ramoni. Eta izango da, bueno, nola ikusten duzu etorkizuna? Osea, zuk imaginatzen baduzu, EHU-ren eta Bizaldiren arteko harremana, norantza, imaginatzen baduzu 2 edo 3 urte aurrera, zer gustatuko, 2 edo 3 gauza, zer gustatuko litzaizuke ikustea, harreman horretan, kolaborazio horretan, etorkizun horretan? Ba, alde batetik, ebaluaketaren zientzia horretan, ez? Ba, aurrerapenak egin ditugula, ez? Hemendik 3 urtera, badaukagu, ja, jakintza bat garatzen ari garena, hartu dugula martxa ebaluaketen politiken azterketan, politiken ebaluazioan, eta sortzen ari garela horren inguruko formakuntza ere bai, ez? Alegia, gauza garela garatzen ari garen ezagutza hori transmititzeko ikaslegoari. Hori alde batetik. Eta bigarrenik, gure buruari ere aplikatzen diogula eta hasten garela gure politikak ere horren arabera modulatzen baita ere ebaluaketa aplikatuz. Zeren guk ere hartzen ditugu enpleguarekin eta gizarte gakoarekin, pertsonen zaintzarekin, zerikusi oso estua dauzkaten erabakiak. Ez bakarrik evidenteak direnak, arlo zaintza zuzena, baita ere pertsonen zaintza, buru zaintza, zaintza emozionala, zaintza intelektuala, eta adibidez, zer nolako eragina izango du adimen artifizialak gure lan egiteko moduetan, gure pentsatzeko moduetan, horren guztiaren inguruan, hori ere bada politika sozialen ebaluaketa. Joan egiten da pixka bat, lehenbiziko evidente egiten zaizkigun gako eta erakusle horietatik, ez? Baina, sekulako eragina izango du gure gizartearen egituran, gure pentsatzeko moduan, gure irakasteko moduan, eta horren inguruan ere beharko genuke izan tresnak, hain zuzen ere jakiteko ondo ari garen, nola ari garen adimen artifizialaren inkorporazioa edo aplikazioa sartzen gure funtzionatzeko sistemetan, irakasteko sistemetan, ikertzeko sistemetan, eta bar, ez? Erto. Ez dakite, ja gelan norbait dauka igual iruzpen bat edo galderaren bat, nik aukera ematen hasi nahi dut hasieratik. Bai, hor daukagu bat. Itxaron hartu mikrofono bat. Eskerrik asko, zuen elkarrizketa interesgarri honegatik. Galdera bat, lehen esan duzu, Eusko Jaurlaritzan egon zinenean, hasi zinetela ebaluaketekin, zenbakietan oinarritzen zinetela batez be, baina arpegiak falta zitzaizkizuela. Zer esan nahi duzu horrekin? Guk manejatzen genituela datuetan oinarritutako neurriak eta politikak, ez zer funtzionatzen ari den, garai horretan, zeuden sigla batzuk, ez? Erderaz esaten zena, PLD. PLD-ak ziren gako nagusi bat, parados de larga duración. Gogorra da, gaur egun inork ez zuen horrelako akronimo bat, ez da hitz horiek erabiliko, ez? Baina, horiek zer neurri funtziona dezaketen horietarako, ez? Zer neurria izan zitekeen, edo gehiago orientatu jubilazio orantza zuzenean, galdutzat jotzen ziren kasu batzuetan, gero nagusiak ziren langabetuak. Harrigarria izan daiteke, baina 55 urte gaindituta, ja nagusitzat eta ia berzikla ezintzat jota izaten zinen, ez? Hoiek danak izaten ziren zenbakiak, zenbat dauzkagu, zenbat dauden, tasa aktiboa nola igo, baina, claro, horren atzetik zeuden pertsonak, beren historiarekin, beren problematika pertsonalarekin, beren aukera eta beren, segurazki, gaitasun handiekin guztiz baztertuta geratzen zirenak, ez? Horregatik neurri handi batean, hasi ginen beste osagarri izan zitezkeen politikak diseinatzen, hoien artean lifelong learning politikak, ez? Ez hainbeste enplegugarritasunari begira, baizik eta pertsona hauei eri emateko zentzu interesgarri bat eta zeuzkaten gaitasunak garatzen junalizateko, naiz eta jakin behar bada ez zutela eragin zuzena izango enplegu zehatz baterako bidean, ez? Eta horrelako gauzak esan nahi nituen, ez? Guk zenbaki abstraktuak eta
estatistikak manejatzen genituen, baina horren atzean zeuden historiak, eta gerturatzen ginenean lekuetara, zentroetara, FP lekuetara, lanbide bulegoetara, orduan ikusten genituen kasuak eta historiak, eta orduan konturatzen ginen. Hemen tratatzen ditugu PLD bezala edo nagusiak bezala, baina hemen jakituri asko dago ere bai, eta kapazidade asko dago, eta horri nola mugitu, eta nola eman beraiei ere, enpoderatze edo poteratze almentze sentimentu bat, ez? Bai, nik gauza bat bururatu zait lehen eta aprobetxatu nahi nuen esateko zuk esan duzunean gailan eta... Bai. Ez que argi utzi behar dugu, igual baten batek jakingo du, baina igual beste batzuek ez dut jakingo. Euskadiko sektore publikoaren legean, 3 administrazio mota bereizten ditu. Bada administrazio orokorra, hau da departamentuak, zuzendaritzak, beste da administrazio instituzionala, adibidez gure kasuan lanbide, edo osasunaren kasuan Osakidetza, eta 2. da administrazio independientea. Gure kasuan bezaldi izango litzateke. Bueno, enpleguaren legea eta gizarteratzen legea ez du esaten bezaldik bakarrik egin behar duela ebaluazioa. Lanbideren gabinetean jarraitu behar ebaluazioa egiten, eta departamentuan bai, 3 lekuetan jarraitzen da, asuntoa da jakitea, nolabait, zein da bakoitzaren esparrua edo espezialitatea, baina haiek lanbidetik eta gailanetik datorren jendea hor jarraitzen dau ebaluazioa egiten. Beste galderaren bat edo iruzpen bat edo erretorea hemen dagoela aprobetxatuz? Norbait? Bai, daukagu. Lehenbizi, eskerrik asko Fernando eta eskerrik asko Jose Ramon. Bi gauzatxo besterik ez. Alde batetik, hitzein dozu inpaktuaren inguruan eta politika publikoen ebaluazioen inguruan, ez? Karo, inpaktutik aratago, politika publikoak parametro tradizionaletatik pixkataratago juten bebai, nola neurtu ditzakegu gaur egun? Ze gako ditugu hor, ze parametro horiek neurtzeko, ez? Eta bestetik, EHU-tik aratago bebai, ez? Unibertsitate sistemako beste agenteek nola izan daitezke bidelagun prozesu honetan? Bigarrenetik hasiko naiz, horrek igual laguntzen dite gehiago gakoen inguruan, ez? Nik uste dut, unibertsitatearen, beti esaten dugu 5 ardatz nagusi dauzkala edo eginkizun nagusi dauzkala unibertsitateak, ez? Irakaskuntza eta ikaskuntza alde batetik, ezagutzaren transmisioa belaunaldi berri batez ere, gero ikerkuntza, ezagutza berria sortu, eta gero dago transferentzia, sortzen den ezagutza transferitzea gizarteako sektore bereziei, enpresei izan daiteke, erakunde izan daiteke, 3., 4. sektoreari izan daiteke, eta gero daukagu divulgazioa eta kultura proiekzioa, gizarte osoari oroar eman tresnak jakintza igotzeko eta ikuspegi kritikoa garatzeko. Eta hori guztia laguntzeko 5. dela kudeaketa. Hori esan da, identifikatzen ditugu bidaikideak eta stakeholders eta gizartearen arlo guztietan. Alde batetik, hezkuntzatik hasita, hezkuntzatik hornitzen zaigu ikasleetaz. Orduan, hezkuntzaren garrantzia ezin dugu inolaz ere ahaztu. Hezkuntzan lortzen baldin bada integrazioa, lortzen baldin bada ez segregatzea, lortzen baldin bada etorkinen belaunaldiak ikaskuntzaren bidetik unibertsitatera heltzea, lortu dugu unibertsitatean jasotzea gizartea islatuko duen dibertsitate hori. Horrek profesionalak prestatuko ditu gizartearen sektore guztietatik datorren jendea. Unibertsitate publiko batek egiten du hori eta ziurtatzen du hori bakarrik. Unibertsitate publiko batek prezio publikoi esker harrera eta sarrera erraztu egiten du eta bidea erraztu egiten du. Baina, claro, hori posible izango da baldin eta pertsona horiek beste kampus batetara joan behar badute, badaukate non bizi, badaukate egoitzaren bat, badaukate beren eskuragarri eta
imposiblea ez den bizitzeko leku bat, edo badaukate garraio bat posible egiten duena batetik bestera mugitzea. Pentsau zenbat politika ari garen ja aipatzen bakarrik ikuspegi horretatik pentsatuta, ez? Jarraitu nola transferitzen dugun ezagutza hori erakundeei, erakundeek eta unibertsitatearen arteko transferentzia, adibidez Besaldi eta EHUren arteko transferentzia bitarikoa da. Besalditik ikasi egingo dugu guk, eta guk ere gure ezagutzatik eman egingo diogu Besaldieri. Orduan, erakundeekin ere elkar eragite hori oso funtsezkoa da. Horrek guztiak emango digu klabe bat jakiteko zeintzuk diren aztertu behar diren erakusleak edo gakoak. Zeri begiratu behar diogun ebaluatu alizateko. Zen, gera gaitezke oso maila zehatz eta txiki batean, estu batean, eta hor nik uste dute politikek, errezago egiten du neurketa, baina askoz ere motzago da emaitza, eta ez jasotzen duzun ezagutza oso zehatza eta txikia da. Aldiz, hasten baldin bazara zabaltzen, askoz ere zailago neurtzea, baina askoz aberatsagoa lortuko duzun ikuspegia. Orduan askotan esaten da, zehatzetik aritu neurtu alizateko, edo zabala egin, hobeto ulertu alizateko nola elkarrera egiten duten gako guztiak. Eta hori da beti politika publiko guztien arazoa. Hain elkar lotuta dauden bata bestearekin, baina bestalde neurtu alizateko behar dituzu zehaztu eta besteak baztertu. Eta dilema horretan mugitzen dira. Nola lortzen dan oreka hori, hori ikasi behar dugu. Eginez, ez dago beste modu, eginez, arituz. Bai. Nik suposatzen dut, momentu honetan, gelan, guztiok daukazue eritzi bat. Ea ondo alagaizki iruditzen zaizuen, gure matrimonio hau... Orain ebaluatzen gaituzte. Claro, esan nahi dut, norbaitek esan dezake zeo zer horretaz, zer noraino dago ideia ona, edo igual alde txar ikusten badaiozue, kolaborazio oneri. Norbait pentsatu du zeo zer ideia ona, ze ideia txarra, zer esango zenukete? Norbait atrebitzen da zeo zer esaten? Igual, guri buruerotu zitzaigun, EHUran gara joatea, haiek esan zigute baietz, baina hori izan da kasualitate bat. Beste ekipo batek beste gauza bat egingo lugen. Norbaitek dauka aritziren bat horretaz? Edo erdi eritzi, edo sati bat, edo... Antoni? Venga. Bueno, lan, zuzenen botata, nire hausnarketatxoa partekatuko dut. Bueno, nik uste dut, EHU eta Besaldin arteko aliantza hori ezinbesteko dela, eta oso interesgarria dela, unibertsitateak lehen aipatu duzun moduan deukan funtzio sozial hori, ez? Retornoa egiteko gizartari begira. Baina nik uste dut hortik arago joan beharko ginetekela, eta inklusio politika kontuan edukita, ez? Enpleguarako aktibazio politikak, RGIa, baina gero gizarte zerbitzu bebai kontemplatzen diela, ni bai hor uste dut bebai beste aliantza batzu josteko momentua badela, zentzu hortan lehen aipatu zuen moduan, Jose Ramon, bakoitzak ze puntura arte asignatzen dau, egiten dauen lanketa sozial horren partzializazio hori nola joan gara integratzen ebaluazioan ikuspegi batetik bebai, ez? Eta hor bereziki, gizarte bazterketa goberan, langabezia goran dauden pertsonen kasuan, uste dut, ez? Lanbidetik egiten da lanketa guzti hori, baina gero udaletatik eta foru aldundietatik, nahiz Eusko Jaurlaritzatik gizarte zerbitzuen ikuspegitik egiten dan ekarpen hortan bebai, pertsonak askotan egon aldirak gizarte zerbitzuen gartik hartatuak, baina gero igual RGI bat kobratzen, eta hor uste dut, ebaluazioan gainean irizpide bateratuak edukitzea, interesgarria dela, badakit oso komplexua dela era berean, gu daukagun instituzionalizazio komplexua gaitik, baina uste dut bidea egiten hasi behar dela hor baita, eta hezkuntza sistemakin egin behar da moduan, gizarte zerbitzuen euskal sistemakin bebai, hor elkarlan hori josi behar dela. Hori da lan etortze datena, bote prontera. Mila esker, Antoni. Bai, eskerrik asko. Bai, ados nago, hartu gai zehatz bat, ez? Tasak.
unibertsitate publiko batek aplikatzen dituen prezio publikoak, ez? Hauek jaurlaritzak markatzen ditu. Jaurlaritzak erabakitzen ditu zeintzuk diren matrikulen prezioak, ez? Kreditu bakoitzeko zenbat ordaindu behar den. Hau da, politika publiko bat, baina peto-petoa. Osea, hori baino publikoagorik zailagoa da ikusten zein inpakto soziala eukin dezakeen eta nola ebaluatu daitekeen, ez? Eta orduan esaten duzu, bueno, daramagu praktikamente 10 urte ukitu gabe. Prezio publikoak hortxe diraute aldatu gabe. Inflazioa igotzen joan da, eta egiten badugu kontrastea inflazioa igo dena eta prezio publikoa ez dela mugitu, esan dezakegu merketu egin direla 43an gutxi gora bera, ez? Orduan, galdera. Eta hau da eztabaidarako eta ez da proposamen bat, ez? Zer da egokiago? Eta ikuspegi redistributibo batetik zer da zehatzago edo justuago? Hartzea prezioak eta igotzea eta beken politika sendo bat garatu laguntzeko hori ordaintzeko zailtasuna duten pertsonak, edo eutxi prezio publiko bajo hoiekin ikusi gabe zeintzuk diren sartzen diren familien errenta maila edo zein ez den, ez? Unibertsitate pribatu batek ezin du horrelako kalkulo bat egin, zen behar ditu matrikulak bere burua finantziatzeko. Gure unibertsitate publikoa finantziatzen da 9 inguru matrikulen bidez, tasen bidez. Orduan, zein da bidea? Finantziatzen dugu unibertsitatea rekurtso publikoetatik zergetatik, 91an une honetan, edo gehiago igotzen dugu familiek eta egiten duten ekarpena, eta zerga horietatik datorren diru zati bat erabiltzen dugu bekak indartzeko, laguntzeko zailtasunak izango dituzten horiek. Hori da adibidez, nire ustez, adibide zehatz bat, hainbat eta hainbat politika publiko implikatzen dituenak. Eta normalean, ez dakit bezaldiren fokoan egongo diren, baina horren atzean badago integrazioa, badago politika soziala, badago hainbat eta hainbat gako eta neurri, ez? Orduan, ezin duzu enplegu bakarrik edo renta RGIa bakarrik aztertu. Sistema batean kokatzen dira, eta hori da beharrezkoa. Hori da nire intuizioa, ez? Beharrezkoa izango dela zabaltzea eta azterketa elkar eragiketa horiek guztiak, ez? Bai. Argi dago gai oso zentrala aipatu duzu gure lanerako, osea, unibertsitaltasuna, selekzioa eta barza. Begira, Jose Ramonek derrigorrez bere ubikuitatearen doain mitikoaren erakustaldi berri bat egin behar du. Orduan, orain desagertuko da, ikusiko duzu eta ez duzu ikusiko. Gobernu kontseilua daukalako Bilbon. Eta, bueno, zure hitza bete duzu. Egon zara hemen, eta zara egon protokolariamente, baizik eta gustura jarraituko nuke hemen, zeren hau benetan interesgarria da, baina, bueno, gobernu, unibertsitatean gobernuak deitzen nau. Orduan, eskatzen diegu begiak izteko, eta zure zagertuko zara. Hori da. Ez eraman mikrofonoa. Ez, antxikenduko didate. Agur.